philosophize and keep my prophecies by my side. And I hope to meet you at the gate. Ander, egunon, zemoz? Egunon, ongitazu. Ondo, 2 kilometro baino ez ditugu egin eta ja amaiketakoa. Bueno. Ez dakit horrela bianara iritsiko garen. Igual bai, baina tripa beteta. Auritzen gaude, paraje ederra daukazu hemen. Bai, zesango izunik, hemengo izanik, baina bai, gainera eguna liston atera zaigu, eta bai, herria polita bai. Eta hau Lorentz aterpetxea da. Bai. Ireki berria? Ireki berria duela 6 hilabete. Nolatan okurritu zitzaizun? Hau martxan jartzea? Banera matzan urte asko. Hau honi buelta maten, ze badira hainbat landetxe, hotelak eta auritzen, baina netzegoen aterperik. Eta horri eraginez, azkenan sortu zen aukera hau, etxea erosteko, eta da egin dugu. Auriztarren erlazioa bai bideakin eta baita erromesekin ere, zein uste duzu izan dela? Jo, nik uste ez dut kontzibitzen auritzo hori gabe. Eske herriaren parte da. Orduan, beti goizetan agureren bat edo ikusten dute. Bidea ez da hortik, handi joan zaitez, laguntzeana. Esfortzurik gabe. Azkenan, badakigu, hainbeste pasatzen dira, badakigu beti okertzen direla bide hortan, zer bilatzen duten, non lo egin. Txikitatik nik ere hori bizi izan dut. Eta nik beti hori ditzen dut, goizeko, atxaldeko 6etan ja, timera joka erromesen bat, ez, hau betea dago, jontzaite hona, ez, egondu naiz, betea dago ere bai, laguntzen, pixka kolokatzen, bai. Amamak beti erromesak esaten zituen, landetxean? Bai, nahiago gainera, beti esaten zuen erromesak nahiago zituela. Turista, beste erabateko turista baino gehiago? Bai, esaten zulako, goiz juten zirela lotara, goiz geiki, eta bukatzen, bai. Lan gehiago garbitzen, aste bete geratzen zaizuna, lan gutxigo ematen du alde horretatik, baina berak nahiago zuen. Eta zuri, ze gustatuko litzaizuke? Aterpetxean zer eukitzea gehiago? Erromesak edo beste modu bateko turistak? Hori, hasieran, pentsatzen nuen, ongi arituko zirela, bai erromesak eta bai beste turismo mota bat. Nahia baneukan, zeniri gustatzen zaidana da, zonaldea erakustaraztea, ez ezagutaraztea. Baina egia esan ez dut posible ikusten orain. Ez da kompatiblea? Ez. Esango nuke ez. Zeinek egiten dio kalte gehiago zeini? Ziurrenik erromesak besteei. Bai, urtegiak esan dutzu asteburu pasatortzen baldin bazara edo aste oso bat pasatzera, lasaiagoa esnatzen zara, beranduago, hauek martxan hasten dira goizeko 6etako. Orduan, eta asko dira, orduan ateratzen duten soinua ikaragarria da. Bai. Orduan nahi nuen, baina ez dut posible ikusten, ez. Orduan espezializatu behar zara zure amama bezala, erromesetan? Ziurrenik bai, tokatuko zait. Ez den aukeratua, baina ziurrenik ala tokatuko zait bai. Ander, zuk egin duzu bidea inoiz? Bai, egina dut, dula urte eta erdi olakon bat, arrebakin egin nuen. Orain, obratan geundela, eduki genuen inpas bat, tartetxo bat, eta gainera ikusi genuen pandemian asuntoakin etzegola bat ere masifikatua, eta esan hau da gurea, eta hola ere aprobestu nuen ideia batzuk hartzeko, eta txirrindulan egin genuen hori bai, ez genuelako denborarik. Nik gehien bat, ez neukan denborarik horren bestegunez egiteko. Bidea etzen nuen bukatu? Ez, Leonetik buelta indun ja, etxera. Zeba? Obrangatik, eta ez dizut gezurrik esango eren, nekatutan egola. Nola ikusten duzu hemendik urte batzutara zuen aterpetxea? Beteta, ongi legoke ez, baina, ez, beteta ez. Nik nahi dudana da zerbitzu on bat, goxoa izatea, eta niretzako bizitzeko baina edukitzea, eta listo. Herrian bizitzea da nire asmoa, eta horretarako baina ematen baldin badit, eta jendea gustora baldin badago, listo.